badago joera, nabaritzen hasi da, eta albiste ona ikusten dut hori ona izatea, baina, klaro, kontuan hartu behar dira gauza asko, askotan ez dezena kontuan hartzen, ez? Gazten munduan, sare sozialak kalte asko egiten du, nire ustez, ikusten duten guztia, ez da agian, ez dakit, informazioa filtratu barko litzake eta agian ez da ainarreza. Azken ikusten da bez gauza batzuk gustoko itxustenak eta azkenean filtro hori zelan iristen dan, nerabe baten oso arriskutsu esan daiteke. Gero ez da gehiago itzen dutela indararik eta hori ondo dau, baina helburua askotan izaten da estetika. Eta ez litzatek izan behar helburu nagusia. Izan beharko zen ondorio bat, ondorietako bat. Indarrarik eta lantzia gero ez da lehenago hobeto. Kontuan hartu behar dira gauza batzuk, adibidez, koordinazioa falta daukate, ezin zaie mugimendu patroi oso zaila jarri, gero bebai inpaktua jasotzeko edo lan karga jasotzeko errestasun handiagoa daukate. Eta mugimendu patroiak edo mekanikak barneratzeko errestasun handiagoa daukate. Orduan, gauza horiek dakigunak hobetu aldia zela, kontuan hartu behar dira. Orduan, entrenatzailea daukan papera hor garrantzitsua da, lehiaketa hori ez sustatzia, eta itxia pertsona horrek edo gazte horrek eukitzia indarrerako konfiantza hasieran eta gero izatea gustoko urendako, izateko ez usteko denbora gitxian, izateko pizkat luzerako. Batez be lesioak ekitia, hasieratik hasten baldin badira mugimendu patroiak ondo lantzen badira benetan, lesioak ekidin aldira asko, uneko portzentai oso handian, bakoitza beria du, hori badakigu, baina hori, aipatuko nuke, lesioak ekiditia, batez be, eta gero luzerarako bebai, osasuntxuak sentitzia, egunerokotasuneko ariketak edo jarduerak itxerakuan, ondo sentitzen diazela, hori da onura gehi daukan. Guk aurkatzen dugu, eta ez gazteri bakarrikan, 2 edo 3 egun izatea. Egun bakarra gutxi irutze jata, 3 egun baino gehiago irutze jata. Eta batez benera behadinean 3 egun baino gehiago ez nuke sartuko. Azkenean, entrenamendua indararik eta lantzen dugunean, ulertu behar dugu, gorputzak ditxula adaptazio batzuk eta horre jaso behar dituztela. Eta sartzen baldin badugu volumen asko, karga asko, hori bebai izan leikela kaltegarri. Gazten artean ez dut ikusten hainbeste entrenatzen danik 3-4 egun indarrarik eta lantzen eta badituzte beste ariketa eta jarduera batzuk, orduan ez da izaten esango neban kalte gehi ditzen direna, gehiegi entrenatzia. Ordu bete eta 20 minutu, bitxe gora bera. Egin hartzea. Oso egin garri,